Hola. Arratsaldeon, Dona Mariatik, prest hemen pilotariak beroketa, azken beroketa lanetan, Txeko Memorialan bigarren edizionei beste jardunaldi bat tei ekiteko, mentxe prest kukuparrakak eta bitxilorek gaurkoan, atzo bitxilorek Berriozarren jokatuta heldu die bertara, baino gaur atzoko sentsazioan ondoren kukuprakai aurre egiteko prest etorri die urdinek, eta ikusiko kukuprakak gogotxo etorri izan die, azkenen aurreneko jardunaldie hortxe Mitxoletan kontra izan zuen Altsasun, hor puntu bat eskuratzeko aukera izan zuen Oskozek lauterdin indako garaipen horrekin, eta gero binakakoan puntue Mitxoletan zat izan zen, beraz momentuz sailkapen hortan puntutxo batekin daude, eta, bitxiloren sentsazioa bestelakoak ez, lehen jardunaldin, hau izen jokatu zen jardunaldin, 2 puntu lortzea eskuratu zuelako, horre alde handiatea zuen 2 puntuekin, atzoko jardunaldine puntutxo bat eskuratu zuen anek berri zen lauterdin irazita, eta horrekin, esan nahi du 3 puntun jabe badela behintzat bitxilore taldea, eta gaur puntutxo bat ateako balue, oso bideratuta leukeala finala hundirako txartel hori, ez? Gogoratu, ekainen 7 Hernanen jokatuko dela finala hundi hori, eta gaur puntutxo bat eskuratuko balue, hankaterdi final hortan eukiko lukea, ez? Ikusiko da, ze estrategikin ateratzen den talde bakoitze, nik uste beroketa lanetan ikusi dunagatik nahiko argi izan ditekela Ane eta Oskozen arteko lehia ikustea lauterdin. Guain arte egiedare, Ane ibili dela lauterdin eta oso maila ona eman diola bitxiloren talderi, eta Oskozek berak jokatuzun lehen lauterdiko norgehiagoka hortan berak puntue lortuzun, ez? Horren Oskoz eta Anen norgehiagoka aurre ikusi daiteke, egie da beste berezitasun bat badaukela, ez? Dona Mariko plaza honek esango du, ez? Pilotaleku estalitatik plaza izatek aldatzen dulako, egokitu inbar da pilotalekun edo plazan ezaugarritara, eta kusiko ez, zein egokitzen den hobeki, pazientzi gehiago behar izaten da, pilota moitzeko beste zulo batzukre bilatzek balio do, koska gehiago eten die, ezkerparetatik ere arraro ateratzen da, ez da erreixa izaten, zolako frontoi edo plazatan jokatzea, eta ikusko dugu aurrez eragine dauken horrek, eta egokina ibiltzen dena, edo gehiago egokitzen dena, puntu horren jabe izan diteke. Epaiek prest, bertxolarik, azken urtragoain da, bertxo saioai ekiteko prest, eta aurkizanenga aurkezpen lanetan. Kondun hartuko dure temperatura ez, azkenen udara oainik beteten ez gasartu baino bero handie dau ez, atzore Berriozarren alaxi izan zen, bero ikaragarri egiten zuen, eta gaur hemen ege da itzalen jokatzea okituko zaioala, baino beroaren somatzen da eta horrek fisikoki eragina izan dezake. Ongi etorri Dona Marira gaurkoan bertso pilatoka beste Arra. Bai. Ongi etorri Dona Marira, Txeko Memorialan bigarren edizionen beste jardunaldi batea, gaurkoan aurrez aurre kukuprakak eta bitxilorek, kukuprakatan Oskoz, Aranburu eta Olatz, Ruiz de Larramendi, bertsolari lanetan Maialen Akizu,
Eta bitxiloretan berriz, Ane Mendiburu, Amaia Arrastia, Maite Ruiz de Larramendi Mujika, eta bertsolarin lanetan Angel Mari Peñagarikano. Zorte honeskak, jardunaldi politie eskaini dezazuela. Arratsaldeon, Dona Maria, gaurkoan ere hortzean. Gipuzkoaldetik etorri gara, ia aidetan kotxean. Naizta gustatu horrelakoak, beroarekin lotzea. Gaurko honetan kasio beto, txalo freskoak jotzea. Ikuskizuna ederra dauka, Dona Mari herri finak, eta frontoi hau egin zutenak, azer nolako arginak. Pilotariek eingo dituzte, hemen bertan aleginak. Atzo gorriak nausitu ziren, gaur nahi nuke urdinak. Bueno, txapak urdin kolorea erakutsi dio, horrek esan nahi du, bitxilorek emango diola hasiera lauterdiko sake horrekin. Ikusten denez, pilotak aukeratzen, Ane aurreratu da lehen da bizi, azken jardunalditan ikusi bezala, Anek ekin dio lauterdiko partidutan jokatzeri, eta gorritan, oainik pixkat horrezkutun namakien arren, nik uste leire izanen dela jokatzea ateako dena. Eta bi pilotari oso honen arteko norgehiagoka, azkenen San Fermin torneoan iaz erakutsi zuten zen mailako pilotarik dien, zein partidu ona jokatu zuen biek ala biek, sekulako ikuskizune eskaini ziutela, eta horrelanen pare jokatuko balue gaur pilotazalentzat ikuskizuna handia litzake. Ane prest lehen sakerako. Erdi-erdiko sakea. Leirek jaso. Anek luze. Leirek zabalen dejada. Ane iritsi eta jaso. Beste dejada bat. Anek eraman. Hirugarren dejada bat. Anek eraman da moztu. Dejada txokoan oskozek. Anek bipareta. Leirek bildu. Anek ere jaso. Bipareta oso ona, ege da lehen tantontan oso ongi moitu dula oskozek, aurrena dejadaz bi aldiz asko behartu doane, eta azkeneko bipareta oso ona izan da kontraerosoan harrapatu diona, eta ikusten da joko aldetik oskozek bere oidun joko hori erakutsi nahi dula, erasokor, dejadak inez, eta Anek berriz defentsa lanen indar bikaine dauke, oso ongi moldatzen da, eta horrei eutxin nahiko dio guain sake honare, hor sakez induna oskoz berak. Fisikoak ere zer esan izan dezake, azkenen bero iten du hemen, pilotalekuntan lan gehiago inbar delare esan du, eta nola usten dioan gaurkoan bi pilotarik. Erdi-erdiko sakea, Anek arro erantzun, gantxoan bile Leire, ongi zabaldu, Anek bikain bildu, ezkerpareta askokin atako da pilota hori, luze oskoze. Anek luze xeo, ezkerpareta bilatuz, dejada oskozek, eta ona kontraerasoan harrapatu doi, horra atze xamarren zehon Ane, eta hasiera oso eman dio Leirek, ideia oso argikin, erabakitasunez jokatuz,
eta azkar ere ez, aukera dun bakoitzen erasora joz. Eta hor, bueno, ideia oso argikin ez, hasiera hontan. Horranen lana izanen da ez, pixkat gainixio jarri, igual aurre ere ez, ikusita jokaldi asko iteko zalea dela Leire, eta bueno, igual hor pixkat pauso bat aurre eman beharra, dejadaoik saiesteko. Luzeanek, luze erantzun Leirek, dejada goengoan anena oso urrutitik botatako dejada ez, lauterditik botatako dejada zen. Gainen izan balitz esan etzula oskozek iristeko aukerak izango, bera ere susten harrapatu dulako, baina teknikoki oso zaila zen, eta bueno, erne konturatzeako lau eta huts jarri delako gorrik markagaiun. Oso sake ona berriz, horrezker paretan oso ongi sartutakoa ez. Hemen guain botilleroan lana izanen dare ez, bost eta utxitzten ontan gelditzeko autu eitea ez, azkenen alde handi xamarra. Ate doia konturatzeako bisaketik ere sartu izkio eta ezer handikin gabe aldea markagaiun ez, eta komeni da pixkoat siletik badare hori mozea. Benetan hori indarsu ari da, eta pelota dabil, buelta eta gira. Ane begira zazu zeure eskubira, horren dejadak beti horreak joan dira. Horren dejadak beti horrera joan dira. Eskubita joan dira, hiru lau dejada, oskoz hasi zaiguta, ara. Markadorea beituz nolako zirrara, 0-0a beti zuentzat ona da. 0-0a beti zuentzat ona da. Hortxe bertsolarin aholkukre, ikusten da ez, azkenen hasiera hobea eman diola oskozek bere lan hauekin ez, behintzat erakitasun ondioakin jokatu zez, eta hane berriz zalantza gehiokin hasiera ondan. Atzo egie da partidu ondie jokatzetik datorrela, baina igual horre eskubiko esku horrekin igual zalantza gehiokin etorri ote den, eta oskozen kontra eta aurre egiteko dena ongiotea komeni da ez, berak asko jokatzen dulako. Hor luzesioanek, Leirek berriz ez ahalea dejada, goengoan ane iritsiko data bikain bildu. Leirek iritsi, ozta gainen, anek nahikoa eramando, eta goain bikain iriki ez. Horre oso tanto ona berriz Leiren eskutik, egie dare Naroan kontrako partidun ikusi ginula ez. Leirek erasoan ez ezik defentsa lanene asko indola edo betu dula, pilota galdutzat eman beharren pilota guztiri seitzen diola, eta hortan hobekuntza eman dula ez, defentsa lanen hobetzekin batea. Bere joku ere sendogoa da eta zailagoa da berai tanto eitea. Beste sakeon bat, ezker paretan itxatxiko dena, anek jaso, ezker gantxoan biledi, eta oso ona ez. Momentuz Leirei den ateatzen, 8 eta huts markagaiun, oso ideia argekin batez ez, gaina Leirek aurreneko tantotan asmatzen bado, bere jokaldik ongi ateatzen bazaizki horrek beti konfiantza ematen dio eta gehiago ausartzen da ez, gantxora eta airez ere bukatzea, eta batez ikuste gaur sakekin asmatzen nahi dela, ezker paretan bikain sartzen nahi delako. Eta bikaine aurre ez, aurrekoa zabalen eta goain txokoan indako jokaldi ez, saketik hasten da nagusitzen.
pasara handia zaude, oin arte jasota, gainera izerditan, zu erdi itota. Ola zer eginik ez da lagun horren kontra, asmatuko duzuta aldatu pelota. Pelota ez aldatu oskoz gora gora, tantoak aurrera denbora. Peña nervioso dago, ez dago gustora, tantorik egin ezen bera hasiko da. Hortxe, bi bertsolarin animoak batez ere aneri ez, hoxe, sakea berreskuratzea garrantzitsua litzeke, pilota aldatzeko eskaera hori indio, eta saketik behintzat asmatzeko aukera beti horrengo litzeke ez, ere oso sakatzea jona da, beti saketik miniken duen pilotari eta garrantzitsua da, eta buruz-burukotan areta gehiago sakea azkar berreskuratzea. Ongi errestoan ane, dejada txokoan, ane luze, gantxo mile berriz, oso ongi zabalea, ane iritsita jaso, bipareta, hor daukeane geixio mateko, ona eramango do ez, hortxe ez, atzen lortutako lehen tantoa anentzat, ea guain saketik asmatzen hasten den, eta bere jokoa atera dezaken ez. Kontrara saketik asko sufritu do, errestoan lanak izan ditu ez, ongi errestatu eta bigarren pilotaka da aurren ez gelditzeko. Eta guain ikusiko da ez, saketik asmatzea ote duen. Sake ona, erdi intxamarren azkenen gelditu dena, oin bai, erresto oso nahi izan da, eta ezker pareten ongi sartu, anek iriki, leirek hankata jokatuz, anek sotamanoz. Ongi guain geixio luzatu eta ezker paretan bikain sartuz, oskozek iriki, anek ezker pareta gehitxekin. Horre erorintzaio pilota hori, eta hor bai, erorintzaio ez, azkenen horre pilota erorintzaio, ane bertantzen, baina azkenen ezin izan du pilota hori txapa gainen jarri. Horre hankane gestu txarren bat indoanek, ez dakit zerbaiten abaritu ote duen, edo aurreko tanton baten. Erdi kojo iritu zait pixkate indula, eta zaila da ez, atzetik hasita egoerari buelta eman alizatea. Baina oso neska saiatu den ontan, nik uste bere izaerare ateako dula eta saiatuko dela ez, egorari buelta ematen. Iriki, leireko soatzea, ane poleaz jaso, zabalen dejada eta bikaine guaine, zindun dejada. Eta azkenean ez da bakarrik ez, ane igual geixio eskun gehiagi sartu gabe da bilpilota, eta nahiko aurren gelditzen zaio leireri, baino leire harrapatu ala bukatzen nahi da ez. Monologo baten dabile, konfiantza hundikin, ideiak argi, eta gaina horra aurren hartzen bado, bi inguru hortan oso arriskutsua da ez. Leire pixkat pilota ez bazaio kentzen eta horra aurren utzi nahi eran bukatzen badaki eta gaurkoan alaxei da. Ezkerparetan sartu, anek bikain errestoan, leirek dejada oso arro izango dena, ane aiatut, ezkerpareta gehiekin, dejada txokoan, ane jasota luzatu, eta ona zen idea gantxoz sartzekoa, baino hor dena aldezula gantxo hori, txapal azpira aldein dio gantxorrek, eta Amaikata bigaude, ta ez goaz ongi, partidari begira, nago erdi grogi. Segi ezazu ane, etzaite erori, ea lesionatzen dan, motos luze hori. Naizta sakea duten, bigarrengo zartu, ni oso lasainago, ezin odol txartu.
Mendiburu gaurkoan ezin da behartu, atzo urteak bete eta gaur zartu. Bueno, hortxe ez, azkenen bertsolarik atzoko referentzia inez, egida atzoanek urte bete zitula, gutxi zartu izan da, zartu bada, 21 urte bete baitzitun atzo. Hane Mendiburuk dena alde ez, gaztetasun sasoie, baina osongi indako referentzi hori, bueno, gaur egia esan. Batzotik aldea ez, pixkate, zarantza gehiokin eta ikusten zaiolako ez, desero susio. Baina, bueno, ea takadatxo bat iteko gai den sakea hartu du nontan. Zaie horre denak liberatuta eraman duen errestori oskozek, hanek luze, oskozek berriz zabalea, haneke bai zabalea, eta guain bai ez, kontraerasoan bikain harrapatu dio horrez, guain arte dejada zabalen mine ikena izen leire bera, dejada hori baliatuz, baino hane guaingoan oso erne, eta aiatu bakarrik ez, berriz ez dejada bikaina indio hor zabalen, eta tanto eharra hanen eskutik. Sakea ezkerparetan asko sartuko da, oso sake hona guain anena. Guantxeanen momentu bebena ez, saketik pixkat asmatzen eta erasoan indun dejada bikain horrekin, bueno, behintzat 3 tanto segidan iteko aukera baliatu do, oaindik egia da markagaiun, alde handi daola, 14 aurretik dijoalako oskoz bera, baina bueno, egia da takadatxo bat itea lortuko balu, 2 tanto gehiago, pixkat partidun sartzeko aukera ere eukiko lukela. Sake hona berrize, leirek jaso, hanek dejada zabalen, leire iritsiko da, oso pilota zaie. Eramando, atzea, hanek luze oskozek. Ezkerparetan sartu da gainea, eta horre hanek goitipera ez eman dio. Eta horre gaur guengoan leire meritu ez, azkenen zabalen indako dejada hori anena oso ona izan da, baina leire bere buru ebotaz bikaina eramandu pilota ez, esaten eginena. Azken aldin defentsan asko ikasi dula, eta dun altuera hori ere baliatzen dula defentsan ez, azkenen luzatzen da, pilotara iristeko balio dio, eta bat gehiago behartzen do aurkari ez, bat gehiago jotzea. Erdi-erdiko sakea, hanek luze, oso ono pilotak da ona, hanek bolea zeraman, beste aukera leirentzat, oso atzea, lauter dingurutik, eta horra hanek ez da eskun sartu ez. Hor pilotaleku honek ere badauke ez, azkenen botek eta ezberdin itaitu pilotaleku konbentzionalen azkenen pilota gehiago ateratzen da, gorputzekin lan gehiago inberra dago, eta hemen alderantziz batzutan ez, pilota motz gelditzen da, bote kerxegoak iten ditu eta zai izaten da ez, eroso jokatzea horre bote arraroik, ernego eotea eskatzen dulako, eta gero, momentun erreakzionatu beharra delako. Hanek bikain erantzun, erresto bikaine, kertzearrez asko jetxi, hanek zabalen dejada, eta oso ona ez, hortan nahi die bieke zabalen dejada horrekin mine inez. Eta behintzat leheno luze xamarra izan da ez, leirek sartu dion takada, hanek horpena ezkerrez eskun sartu ez duen pilota horrekin, bere takadatxoa hautsi dela, baina egia dagoen tanto gehiore iten nahi dela, eta behintzat partidun sartu xegoa ikusten dela. Oso sake ona, leire bikain erantzun, hanek luze, ezkerpareta askokin, hanek zabaldu, leireko songi bildu, hanek aurrera pauso inez euken, beste aukera tekuko do leirek, zabalen beste dejada bat, eta bai horre, hane iristeko ez aukera izan da, zabalen indako dejada horrekin ez, haidie, ja badauzke honekin 4 dejada zin da leire oskozek berak. Era bat oaindik ez dut,
galduko zentzuna, hauxe esango dizut, oane kutxuna. Bota eskubitara, dejada txukuna, berai egin zaiozu, zuri eitzen dizuna. Zabalean ze ondo, osko zertzerik ertz, naiz tartekariak gaur ez dauden berez. Nik apostu txiki bat egin nahi deterrez, guk 18 eta zuek 7 eze. Hortxe, elkarri zirikatuz bi bertsolarik, apustu Maialenek ere bota dio ez, 7 da iritsiko otez ez dela iritsiko ane esanez. Eta hortxe ez, 14 markagailue momentuntan zulo hundie da kontun hartutare lauterdiko partidu 18 izaten dela ez, orduma bueno, oso bideratuta dauke kasu hontan Kuku Prakan taldek lehen puntue, eta ikusiko errematea jartzen dion ondorengo tantotan. Erdi-erdiko sakea, Anek bikain erantzun, Leirei pixkatero erintzaio pilotan, ezker pareten sartuko da, dejada ona txokoan, iritsita eraman, luzeanek, aukera eukiko du eramateko, Anek Zabalen dejada, eta oso ona. Hortxe ez, bai biek ikusten da konfiantza handie duela Zabalen indako dejada horrekin, goen pilota aldatzeko eskatu dio epaileri. Eta bueno, garrantzitsua da ez, bakarrik puntue erdiestea ez, garrantzitsua da ere bertso pilota txapelketa hontan azkenen aliketa tantu gehien aitea kontun hartua aberaxak ere zeresana izan dezakela, eta gero puntun banaketa ematen denen, tantoak aliketa gehien itea bere biziko garrantzia izan dezake, sailkapena oso estu joanen delako, eta bueno, garrantzitsua da 18 arte borrokan seitzea. Berriz Zabalen, oso pilota zaie berriz eraman, ezker paretan sartu, berriz Zabalea, Leirek bikain bildu, eta hor bai ez, ongi moztuta. Hor aldea ez, esan duen bezala, guaina indun dejada oso ona izan da, baina Leire oso erne dabil, da guengoan gaina ez da bakarrik iritsi bakarrik eta pilota entregatu beharren ezker paretan sartu do ez, eta horrin dio mine berrizean eri, eta hortan dabil oso ongi ez bakarrik erremate, maizik eta defensan gaurkoan bikain Leire. Oso sake ona, Anek eraman, Leirek Zabalea, Ane hor da, beste dejada baino alduz luze xamarra gelditu zaio, pasatako pilota, hor bai ez. Hor Zabalen indako dejada horrekin, kontra dejada horrekin goengoan ez du asmatu aurrekotan ez bezala, oso luze gelditu zaio dejada hori, eta hor aukera ukido Leirek buruz gain pasatzeko, eta ongi izindun jokaldi hori. Eta jokaldi horrexekin, atzean indako tanto horrekin 16. gorrintzat. Leire sakerako prest. Ezker paretan sartu gabe, euskeraz ez, eskuilez hartzeko aukera, ezkertzear ez utzi, bi pareta, baino, naiz eta aukera ona izan, hor azpira alde indio. Eta 17. eta bukatzeko tanto bakarrea Kuku Prakak ez, tanto hausingo balu puntu garrantzitsu izango litzateke Kuku Prakantzat, gainera markagailun daun alde ikusita, aberaxerako garrantzitsua ez, Kuku Prakak baliatuko lukean puntue. Hortxe, azken sakera Leire bera. Lauter dingurutik, Anek bikain eraman, ere, luze, atzerak ateraz, eta bian eri zaio ez, hor. Eta garaipena, eta lehen puntu hori, Leirentzat ez. Pozik Kuku Prakak, azkenen lauterdin lehen puntu eskuratzek
abantaia ematen dulako beti ez, eta beste taldekidentzate asko balio dulako puntu horrek. Dona Marira etorri gera, frontoia bihurtu da jai. Nere taldea kukuprakena, ze dotore zeinen lasai. Lehen partida bukatu zaigu, tanin nago alai. Oskozek errez irabazi du, nik apostua ere bai. Arrazoi dauka, batek 6 tanto, ta besteak 18, baina ezin neike isilik egon, erabat horretan utzi. Naizta partida gu galdu degun, badauka hainbat garrantzi. Jueza ere gorrien alde, naiz eta urdinez jantzi. Juezai kulpa botatzen hemen, ez dezu lotxarik baten. Berriozarren atzo hau etxek aritu ziren jotake. Atzo gorriak ziren peinata, gaurkoan oientzat kalteen. Herri honetan txaketeroak ez ditugu bate maite. Baina egia esan dutenak, txaketeroak ez dira. Kirolzale naiz zoriontzen dut, oskoz neskatxa gaztia. Naizta partida bat galdu dugun, oraintxe dugu bestia. Ta irabazle guain izan baietz, mujika ta arrastia. Kostako zaie berdin zen baina, gaurkoan ez errez festan. Aurkitzen dira, gazte-gazterik eta gora aibineska. Nik apustua gogoratzen dut, eta hemen trampaik ez da. Zeren peinari irabazi diot, Elgorriagako espa. Asi aurretik neroni ere, nengoen errezelotan, baina ez pentsa galduagatik, gu egon gera nik lotan. Ta arratsalde guztia hemen, ezin da jardun bertsotan. Benga neskatxak etorri eta, hasi zaitezte pelotan. Hortxez, Peñan azkeneko bertso horrekin ez, abiatuko die gelditzen zaizkiun lau pilotarik kantxara, binakako partidue jokatzeko azken beroketa lan oikitea. Bueno, garrantzitsu izango da oso puntu hau ez, kukuprakak iraziezkeo 2 puntu lortuko lituzkelako, eta 2 puntu lortuta, sailkapen buru jarriko liekelako 3 puntukin, eta kontrara, bitxilorek lortzen badue puntu, 4 puntukin ez, oso puntu garrantzitsu daukea elkarren kontra jokatu behar duen puntu hau. Finalari behide zer esan handi euki dezakena, bai beste taldentzat, bai bi talde hauentzat. Eta ikusiko du ez, bi bikote oso ezberdin, Maia eta Maite oso partidu gutxi elkarrekin jokatuz, baina ongi uztartzen den bikotea da, aurreko jardunalditan ikusten bezala.
eta Natal eta Olatzen bikotea, bikote ezagunego esango dugu, elkarrekin jokatugoak daudelako, edo elkarrekin jokatzen ohitugoak, baino aldi beren hoixe ez, gaztetasun gehiago, esperientzi gutxixeo eta arrisku gehiago igual bai bikote gorrin, baino aurrein marko dioa urdinek daukean esperientzi horrei. Berotzeko bizpairu, 3-4 minutu beharko ditue, utzuko lasai berotzen eta berriz aurki bueltan gaude. Mundurik makurtu gabe eta indarrez gainezka. Baina ez da, arroio, bai. Ja, hemen ez dut ikusinik. Bai. Miren da junin dia. Altura da, hori da maite nidua. Bai. Altura da pena, te has empachado, Antonio. Bai. No tenía que haber mentido. Te has empachado. Bai, ¿Tienes León? Azkarri alare,
multzo bat, garpestoak ateratzen den, iru ditu. Oain, irazko bagendu lau. Irazko bagendu. Zuirazko iru. Iru eta baten faltan. Partida baten faltan. Langilea. Langilea. Sakea, hola da. Maite ere pasatzen ez ezaidan. Hau, laskautarra hemen da. Bai, laskautarra. Bai. Bueno, mentxe azken saketan Maite bera, eta Maia Errestoan, beroketa lanetan ikusteia denbo eukiduela ere berotzeko, asko berotzeko bideare ez da komeni ez, bero handi dago eta igual beroketa lanetan bestela gehiegi berotzeko arrisku ere badago, egia da eskupeti oso ongi berotu behar diela, baino aldi beren daun beroare kontun hartu behar da ez, orduan bueno, nik uste ongi berotuta daudela jadenik lau pilotarik eta aurki epaiek lauek kantxara deitzen ditun. Bai, ez dut esatezin, hartuta nahu, baino... Bai, kanpo kontzat... Hortxe, guain Natalere azken jokaldikin ez, beti ikusi barra dago ez, jokalditan pilota nola ateratzen den, botea defentsane nola egiten duen, azkenen esan duna ez da pilotaleku konbentzionala, pilotaleku berezie delako, eta, bueno, binakako partiduntan zein egokitzen den hobeki Donamariko plaza honta, plaza oso polite, egi esan 1940 eraikitako plaza, hor irakurri daiteken ez, eta pilotan aitzeko plaza bikaine ez. Askotan etorri gare egia da txapelketa ezberdinekin Donamarira eta oso eskertuta Donamariko udalari beti emandako konfiantzangatik ez, ados pilotari. Hortxe, denak prest, bertsolarin agurren zait. Pelotariek denak harritu, gaur egungo aleginez, izanez ere eundaka jo behar, izaten baita gutxinez. Kontrarioak gorriz jantziak eta nereak urdinez. 22 iritsi arte saiatu zaitezte zinez. Saiatu zaitezte zinez. Elizan dabil kanpaia dindan, ta kantuz dabil kukua, banakakoan aritu eta hau gure arma ezkutua.
Ja bigarrengo partida denez, buruan dugu juntua, finalerako bermea baita, hirugarrengo puntua, hirugarrengo puntua. Hortxe bertsolarin agurreko bertsoak entzun da, Maialenek hortxe indio ez, referentzia finala hundi horri, eta egia da ez, berak esan duen bezala gorrintzat bigarren eskuratu ezkeo hirugarren alitzetekela final horren beide jarrita, eta hori gelditzen dena ikusiz oso puntu garrantzitsua litzeke ez, eta urdinentzat berriz antzeko ez, edo garrantzitsu gare egia da urdinen kasun azkeneko jardunaldia duela, eta ala izan da puntu gehiago eskuratzeko aukerare ez du ez, orduan beraiek laugarren puntu hori eskuratzeare eurentzat garrantzitsue, bestela etzelako beraien eskure geldituko ez, finale horreko txartela, gelditzen dien partiduk ikusita, bada posible litzekelako beste talde batek, kasuntan mitxoletak edo eguzkilorek berak 3 puntu erdiestea. Sakera maite, hor boteoko xamarra indio, iruko arrastoa ozta pasa, ongi moztu, hankatara jokatuz, maite boleaz, eta horrezto eskun sartu ez, abiaduraz hasi due partidue gorrik, horre boleaz utxegindako horrekin maitek txapazpira botado, eta lehenengo tantoa, bikote gorrintzat. Sakea bai, horre bote motz xamarra indio, eta horre sake falta ez, Natalen eskutik. Kondu zibili behar da batez ere lehen botea iten denen ez, horre azkenen bote oker xamarra iten zalea da, lurre kokoiska rapatu ezke batez eta aurreko saken maitei gertatu zaio goingoan Natalei, eta erne ibili beharko du aurreneko bote horrekin. Sake hona ezkerparetan asko sartuz, olatzek ongi eraman, maite sartuko da, luze, olatz, ongi jetxi, hankata jokatuz, maitek eraman, Natale, atzea gerri jota, maiei hor bote txar xamarra indio baino ongi erreakzionatu du, olatz ezkerpareta gehiekin, arrastiak luze, olatze jestea joan da, baino oso ongi ez, horre egia da, berak uste baino arroxio indiola botea, eta gero bote arro hortan ematea joan behar pixkoa jestea joan da, berak uste baino asko zoeki jetxi da pilota hoi, eta maitentzat ezinezkoa izan da eramatea. Natale, sakerako prest. Berriz bote kaska xamarra, guen erdi-erdiko sakea, maiak eraman. Txokora, ezkerpareta joko do, maiak ongiatea. Natale, keinu, olatzek eskatuta bikain, pilotakada bikain esartu, zamaiak eraman. Natalen aukera, ezkertzearrez asko ireki, maitek ongi jaso, beste aukera Natalentzat, bikain txokora sartuz, eta tanto ona ez, indartxo hasi da kasu honetan bikote gorria, beste abiadura bat emanez pilotari, eta momentuz agintzen ez, pilota kada gutxi ikusi ditun arren, ikusi ditun otan ikusten da, pilotari beste abiadura bat eman nahi dioala, abiadura bizi-bizi sartuz pilotari, eta bueno, momentuz emaitzen mandio ez, 3 tanto lortuz, eta urdine kontrara bakarra due. Natalekin dako sake falta urrei esker. Oengoan sake ona, ezkerparetan asko sartuko dena, bikaina maia errestoan, Natalek aukerako pilote eukizake, maite sartuko da, luze zabalduz. Maiak bildu, baina hor erdi xamar geltu zaio, Natalei hor bote txarrare indio aurren ez. Sanduna ez, azkenen ez da bakarrik erasorako pilotalekua oso hornean behar da, hor bote txarroitan hobekin jartzen denak asko izan dezake irabazita,
Ez delako bate pilota leku eroso hortarako, eta gaur pazientzikin jokatu beharra dago ez, eta hori lortzen duen bikotek asko ukiko du irazi. Luze, Olatz. Ongi Natale, Maitek jaso, ezkerpareta asko iriki, eta hor bai, hor bukaeran ere ikusten da ez. Maite jarrita egon arren pilotak bera egiten dula, eta hor oso azpin gelditu zaio pilota ez, eta laugarren tantoa Natalentzat. Esan behar dizuet, nik zuei zerbaite, lautabi ari gera, eta nola baite. Ta mesedez neientzun, aurrelari maite, urduri ari zara, ai, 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 ta lasaitu zaite. Urduri baitzaizkigu urdinak azaldu, ta nere bigorriak ezin dira saldu, baina pareja honek guztitatik aldu, lau tanto egin dituzte, ta bi eurek galdu. Ez, jokoan ikusi dena referentzia inez, peinak pixkate Maiten urduritasune hartu do pertsoaren ardatz, eta Maialenek berriz, egie da, indako lauoik gorrekindakoak izan dela, eta urdine dituen bik berriz beraiek aldutakoak ere bai, ez? Orduan, inda aldu gorrik dabiltze momentuz nabarmen txio, eta ikusko da mendik aurrea zer eskaintzen diun partiduk. Sake erdikoa, Maiak eraman. Oleaz Maite, hor ezkerparetan gehiagik sartu gabe. Natalek ongi atzeatu, Maiak ezkerrez eraman. Beste aukera bat Natalentzat. Ongi moztu, Maitek atzeatu. Olatzei botze txarra indio, baina ukezake Maitek eraso pasatzeko aukera. Ezkerpareta abiatuz baina erdi xamarren utzi do. Olatzek bai, beste abiadura sartu dio, Maiak oso pilota zai eraman, Natale. Ezkerrez ireki, Maitek jaso, hor bolearazi joan baino Maite erdin topatu do, bikain Olatz. Eta hor bai ez, haundi eman dio goengoan Olatzek. Eta oso entxufatuta ikusten da bikote gorri ez, espero ziteken agian plaza beraz izatea proposena beraien ezaugarrietako, azkenen abiadura zibiltzen duelako pilota eta beste pilotaleku mota bat eokigua izan zitekela ematen zuen, baina oso ongi haidie pilotan, behintzat beraien gan sinistuz, eta egin haidien hortan sinistuz ez, eta urdinek hortan zalantza gehixio, edo agintzera pasatzeko aukera gutxixokin. Arro, hor goira ez, hemen hor goiko pareta horrek badauke, berezitasun bat ez, erdialde hortan jo ezke balekoa dena, baino Amaiak jodun zona hortan ja txartzat ematen da ez, pilota. Sei eta bikote gorri aurretik. Tale sakea, Maite boleaz sartuko da, hor Natalek aukera, luze-luzeatzea, Amaiak jaso, Olatz. Amaiak bildu, ongi ezkerpareta bilatuz, Olatzek ongi atera, Amaiak eskatu, berriz luze-luze, Olatzek bikain, ezkerpareta erki bilatuz, Amaiak ere ongi atera, biatzelarik nor baino nor gehiago, baino Olatzen pilotak adaigi da abiadura berezikin atatzen dela gaurkoan, eskuortatik Natalek ireki, Maitek ukizake aukera, atzea gerri jota, Olatzek bost erdi ingurura, Amaiak eraman, ezkerparetan sartuz Natalek asko ireki, Maitek jaso, beste aukera bat Olatz agintzea pasatzeko, pixka zabalduz, Maitek boleaz, deja da Natalek, Maitek jaso, txokora luze, ezkerparetan sartuta, Amaiak jaso,
Zalea, Maite boleaz bikain. Natalek ireki, hor erdi pasako dio Maite, eta bai hor sartu dio ez. Ez da bakarrik irekitzea joan, baizik eta motzen beharren luzen moztu dio ez, ezker zehar horrekin. Eta bikaine Natalek berak lortu duen tantoa, 7. kasu honetan kukupraka taldentzat. Sakea Natalek, erdikoa Amaiak eraman. Natalek ongi moztu, Maitek erasora pasatzeko aukera, ongi hanketa moztuz, oain eukidezake boleaz miniteko aukera, ona ezkerpareta joz, eta tanto ona, ez? Horre Maitek mina hundi egiten do, eta bereziki ezkerpareta hori bilatzen bado gaurkoan hor zulua indezake, ez? Ezkerpareta hortatik ez da hoi bezain natural ateratzen, ez? Beti txost hori bilatzen denen plaza izan da ezberdin ateatzen delako, eta garrantzitsu zen tanto hau itea eta lortu do bikote urdinek pixkat gorrik zemakien alde hori moztea. Sake ona, ezkerparetan asko sartuko dena, bikain olatz. Ongi moztu, berriz ezkerpareta askokin, ongi Natale defensan. Amaiak jaso. Natalek zabalea, Maite aiatuta bildu. Olatzek berriz iriki, Amaiak eskatuta. Ongi luzatu. Olatzek erdi-erdira utzi do, Maitek hor moztu baino ez eskun behar bezala sartu. Oain eukizake beste aukera bat. Natale gantxo, erdira joan sartuko da, eraman Amaiak. Atzeagoen bai gerri jota, ongi Amaia defentsan. Natalek horre zabalea dejada botatzen saiatu den hortan, azpira ez, alde indio. Eta hortxe, bueno, laugarren tantoa kasu honetan urdinentzat. Sakea hor bai, bote kaskaxian barra ez, eskun ongi sartu, baino barruren behintzat izan da, boleaz bai, bolea oso hor Natalek buelta hondi xamarra eman behar izan du do, baina ongi defentsan, eta bai, bigarrenean errexago zeuken defenditzeko, baina egia da Maitekin ez dela errexa ez, horra aurren azkenen gorputzekin bakarrik asko estaltzen do, eta bueno, gu zuloa bilatu barra du ez, horre defentsalan hori iteko, eta bueno, azkenen ikusi da ez, goain zaila izan da defentsa lan hori itea. Erdi-erdiko sakea, Olatzei pixkat alde indio zabalea, Maitei nahiko gaina, eramango do pilota hori, erne bote horrekin, Natalek ongi moztu, Amaiak jaso, ongi eskatu Olatzek, bikain atzeatu, lauterditik Amaiak oso ongi erantzun, oaintxe Olatzek, pixkoa jetxi, hankata, Maitek eraman, Natale ezkertzearrez, oso ongi ireki, Maitek jaso, zalea, sota manauz Maite, eta oain bai ez, hori asko inez dabile, ezkertzear horrekin moztuz, eta egia da askotan Natalek duen jokaldi badela, eta hori ez, kontrolatzen duen eta sartzea lortzen dunen oso ongi duen jokaldi dela ez, eta oain ikusi da ez, zeinen ongin duen jokaldi hori. Sakera Natale, ezkerpareta deixente jota, Maite atera da Amaiari launtzea, ongi bildu pilota, Natalek eraman, Maitek zabalea, hortxe Maitek ezkerrez bildu berriz, Natale, Amaiak ezkerrez, lortu do pilota hori ateatzea, ongi Olatz, arro berrize, lauterdingurun asko baztertuz, Amaiak jaso, Olatzek berriz bost erdingurura, berriz Amaia altu eramanez, Maite sartzeko aukerak baliatuz, Maitek oain dezake, ongi hanketa jokatuz,
boleaz, ez, Amaiari utzi dio. Amaia arro, pilotaka da bikaine. Bost ingurura. Maite boleaz, bikaine ez, indun. Boleaka da hori, azkenen bere jokun funtxe hortan egoten da ez, boleaz asmatzen bali madoba. Mina hundi egiten dulako, eta egie da ba, hoxe ez. Hortxe Maite sakera, sake ona ezker paretaz baliatuz, olatzeko ongiatea. Maitek bildu, holat sartu ezinik Natalek bai bikain atzatu dola. Beste aukera bat izan dezake Natalek. Maite boleaz, baino pasatako pilota zeuken, gutxinez eramatea lortu do. Dejada txokoan, Amaia bikain iritsi da, eta hor bai epaiek buelta eman dula ez. Azkenen Amaiak oso pilota zai eman do, baino gero Natalek ezinezko izan do pilota hori eramatea. Dona Marian degu, haundia eguna, bai baina ez da izan, hau bate txukuna. Pelotoi gure azan, zestu asuna, besten alde zaude, aizu epaile jauna. Ruiz de Larramenditar bi daude ondoan, eta epaileana etzaitea joan. Naizta puntu bat dagon gaurkoan kolkoan, bazkariko postrea daukate jokoan. Autue aituta, hementxe ez, azkenen berrize jokoan, euskik argi berotzen du nontan ebentxe gabiltze, nola babestu euskitik, eta bueno, seituko guentxe partidukin, hortxe Maitek sakea, boleaz beste aukera bat, Natalek bipareta, Maitek katzeatu, Latzo zabaldu, osongi jetxi, Maitek eraman, eta hor gaine etorri zaio ez, Natalek ustezun, nahiko ongi eukiko zula hor sartzeko airez, baino egie dena da oso gaine etorri zaiola eta Maiteko abiadura eman diola ez, eta abiadura horrekin ez usten harrapatu dula. Eta tantoa urdinentzat, eta lortu du pixkat barrun sartzea ez, zazpita 8 momentu enten markagailun, eta berriz partidun sartuta bikote urdine. Zerdiko sakea, Amaiak eraman. Ongi Natale, beste bolea bat Maitek, oso boleaka da ona ez, horregie da, gero azken momentun gora eta dela pilota hori eta errezagoa zela Natalentzat eramateko, baina lare abiadura hundi eman dio, eta defenditzeko zaiezen pilota hori eta guain bai ez, 8 markagailun, eta beteko partidue ikusteko bideen ez. Atzetik hasi dien arren Maite eta Amaia. Zabalean aita Maitek, hemen eskubiz ongi bildu Olatzek, berriz boleaz Maite, guain bolea altu xamarra, Natalek atzea, Amaia luze, Olatzek arro, ongi, gerri jota, Zabalea joango da pilota hoi, gaine etorri zaio Amaiari baino eraman, Nataleire bote kaskar xamarra, Maiteke jaso, asko zabalduko da pilota hoi,
Olatzek bildu, ezker pareta jo dezake, Maitek atera, ongi Natale sotamanoz, Maitek bikain bintartea, ongi Olatz. Zahaleagoain, luze, Olatz asko moitzen tantontan, hortxe eraman, horreuki dezake. Eta horrez zien ikuste elkar ulertu ez, horre igual guain esaten dunagatik, justet pelotan ez zula galdu indula ez, horre non indun pote pilotak, eta hoxe ez, azkenen hor bai, ustez behien arteko gaizki ulertu bat izan dela, baina hor Maitek esaten zunez, pilotan begi biztatik galdu dula, eta horregatik ez zela pilota hori ikusteko gai izan. Maite, hankata moztuz, Natalek jaso, ezkerrez jarri beharko da Maite, ongiriki, Natalek ongi bildu, txokoan utzi baino oso arro, Natalek bai berriz iriki, Maitek jaso, dejada txokoan, Amaia hor da, ongi pilota oso zaieraman, Olatzei pixkoan motz gelditu zaio, Amaiai bai ezkerparetan asko sartuz, ongi arro, Amaiak bai, Olatzek luze xamar, men 6 kuadro ingurutik, Amaiak luze. Maitek pilota moztu, hankata jokatuz, Natalei gainetorri, Maite gantxo sartuko da, ezkerrez moztu, Natalek eraman, Amaia, baino, hor pixkoa gainetorri zaio, Natalek moztu, Amaiak bikain jaso, oso ongi moztu berriz ezker pareta bile, Maitek eraman, Natalek pilotaka da bikaine, Amaiei, bai, abisatu dio, baino gero berak estopatu dio ez, azkenen oso gaine etorri zaio biei, Maite zeuken paren ez, etzen errexei herritzen ezker paretan pilota horrek zein gozun, bientzat eraman garri izan zitek baino azkenen bientartera eroi da pilota hori, eta bueno, oain Olatzek denboa eskatu do ez, gorrintzat, egia esan tanto gorrak ere izaten nahi diela. Gorriak hasi dira dale eta dale, orain atxeden pixkat nekean seinale, indar faltan badaude Olatzan Natale, utzi Aquariusa eta edan Lacturale. Kamiseta urdina gaur nahi genun jantzi, partida zaila dela ez leike antzi, mesedez alde egiten oiei nola utzi, alde handia ez da 10 eta 8. Hortxe, bi bertsolarik, bueno, badakizu ez, zauden aurrea eta atzeko zinbestekoak diela babeslek, goaingoan Maialenek Lacturalen referentzi hortxe indo, hortxe daukegu ez, egia esan, hasieratik babesletako bat daukeula, eta alaxe ez, indarra berreskuratzeko ez da txarra, esne trago bat edo jogur freskoa jatea. Hortxe Natale erdi-erdiko sakea, hor oso motz gelditu zaio Amaiari, baina merituz eramando pilota hoi, asko zabaldu Natalek, Maitek jaso, aukera Olatzentzat, pixka zabalduz, Amaia bikain. Maite sartuko da, ongi etxitako pilota, Nataleke defentsalan bikaine, Maitek berriz ezkerparetan bile, oain eukidezake pilota argie bukatzeko, zabalea luze, Olatzek eskatu, gaine etorri baino eraman, kontuz hor pote horrekin, dejada zabalen, oso ona, oso tanto ona Maiten eskutik ez, dejadaz indun tanto hau ez, azkenen, bueno, ematen do Maite
bai binakako txapelketan, bai bertso pilota hontan aurrelari modu niten nahi dena erreixalde egiten dula, ez? Esan nahi dut, oso zaila da atzetik bizi guztie jokatzen egon ondoren, berriz aurrea pasa eta ematen nahi den maila ematea, ez? Meritu handia dauke, eta berriz gaurkoan erakusten nahi da, ez? Epa! Lehenago batzutan eta askotan gertatzen dena, ez? Pilotari bat aiputzen hasten zan momentun orduntxe izaten dela utxiten duen momentu, ez? Eta oentxe basakeik okerrena bera, eskun sartu gabeko, sartu baino gehiago kateatu intzaio nik uste pixkoat, ez? Eskun bote txarra inondoren, eta bai, momentu txarreko sakea maiten eskutik. Boleaz, oin pazientzi pixkatekin jokatzea eskatzen du, ez? Buelta osoa eman ondoren, bi utxe egite jarraien pilatu itxolako maitek, bat saketik eta bestea bolea honekin, hortxe zeuden markagailun nahiko estu, baino 12 momentuz gorrik aurretik, eta berriz irutantoko aldetxoa gorrintzat. Boleaz maite ongi, hau bai, eskun sartuta ezkerparetan sartuz. Beste aukera bat, luze, ongi, oain botera, bipareta, Natalia iritsiko da, eta bikain bildu, hor rankata jokatuz, maitek jaso. Natalek bikain etxi, eta hor pasa indo, ez? Azkenen Amaia hortzeo, baina Amaiak egie da. Pilotari ez dakit eskatute dion, zaiedare aurren sartuta gaudenen pilotari ustea, baina egie da igual nola da hon ikusita partidue. Nola da hon partidue ikusita, Amaiak horre eukezakela zer esan ez, oso atzelari seguru da, eta pixkat maiteri onak utzi eta maiteke uktu egin dezakela ez, Amaiakin jokatuz eta Amaiare agintzea pasaz. Maite defentsan, ongi eraman pilota hoi, Natalek bildu, Maitek eraman, aur alde indio pilotak, Olatzek luze, Maitek ongi moztu, txost, Maia, luze bikain, ezkerretik ezkerrea jotako pilotaka da. Olatzek oso ongi atera. Maite. Bikain moztu, Natalek ongi jaso, Amaia. Ezkerparetan sartuko da, ongi atera. Oain eukidezake agintzeko aukera Olatzek, pilotaka da bikaine. Amaia aurre atea zaio, ozta gainen izango dena, eta bai, horiek txarrak izaten dira ez, eskapatutako pilotak dielako. Oso bote kaiskarra iken duen pilotak, eta egia da eskapadaz edo ez balio bera duela kasu hontan eta behartzuela ere ez, bikote urdinek hor pixkat maite inditun bi utxe egite oikei pixkat buelta emateko garrantzitsua dela. Maite sakera. Bolea ona, ezkerparetan sartuz, Zabalea guain bolea, Natalek jaso eta ezkerparetan asko sartu da, Amaiak eraman, dejada oso ona, Amaia jaso, ez, oso gutxigatik, ez? Ege da meritxu ondi hor alde batetik Amaiak defentsalanen induna, eta bestean Natalek erasoan, ez? Oso ongi bilatzen nahi da gaur zuloak, lasaixo jokatzen ebai, autu hobea inez pilota bakoitzeri zerrin pentsatuz, eta ideia argikin, eta utxe gutxi pilatuz momentu zen erasoan asmatuz eta defentsan ongi. 14 eta 10 momentun markagailun, Natale sakera. Sake ona, Amaiak eraman. Maitek bolea sartzeko aukera ez, pasatzen utzi dio eta ezkerparetan desente sartuko da, bikain Amaia.
luze bi atzelari. Olatzkor bereziki asko ematen pilotai ez, abiadurakin ematen dio pilotai eta horrek Natalei aukera sortzen dio ez, erasorako. Ongi horra Amaia eskatuta txokotik txoko efektuakin. Maiteko hain bai eukiko da aukera. Txokoan bikain horre bigarren boten eman dio Olatzek ez bintarten zeon zuloi bikain ikusi do eta tanto osona urdinen eskutik. Partidu ere gortzen nahi dela esan beharra dugu ez, men bero haundi egiten do, pilotakada asko jotzen nahi die eta ikusten da lau pilotaren ganez, nekeke hemendik aurreare eragin dezakela, soberakin haundik gabe jokatuko duela hemendik aurrea bero honek erasan da eta batez partidue asko gortzen bada. Maitek erdi-erdiko sakea, Olatzek eraman. Ongi moztu Maitek, berez ezkerparetan bile, hor botera jarri da Maite. Ongi atzeatu, Olatzek ongi eskatu. Amaiai oso gaina etorri zaio pilota hori ez, eta igual da, esaten eginena ez, horre Olatze naiz eta mutzexe jokatzen ibili abiadura ematen nahi zaiola ez, eta... Nere atzelaria nork ez du atsegin, txapelketa honetan naizen bat alegin, sakez inork ez dio tanturikan egin, tanturikan egin. Oain pelota aruntza, ta gero onantza, 15 amaika eta eskas antza, baina oaindik haundia, daukat esperantza, Berriz azpimarratuz Olatzen jarduna, 185 ezkerta eskuma, gaurkoan bera degu frontoiko altuna, Hemen esan daiteke izenen zerrenda, partida egon arren erabat eten da, nere saldi bakarra, benga, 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 benga. Hortxe, bertsolari pilotari animoak emanez, badakie bi taldeko bertsolarik oso garrantzitsua dela gaur jokoan daun puntu hau ez. Kukuprakak iruna berdintzeko aukera aukiko lukealako eta Bitxiloler 4. puntu eskuratzeko aukera, ez da nola nahikoa hemen jokoan dabiltzen puntu hau ez. Hor defentsa lanen saiatu da Maite, baina azkenen horre sake hona zen Natalen eskutik eta pilota txar bat kentze aldea Maite sartu da eta hor txapazpira aldein dio pilota horrek. Natale sakera. Amaiak jaso. Amaiak arro-arro. Maitek atzea. Arro-arro jota berriz. Ezkerparetan sartu nahi baino eskuinekin emateko aukera. Amaiak pixkat ezkerpareta gehiago bilatuz, baino ongi. Olatze hanka bilatuz. Maitek, bai. Hobeki eman dio pilotai. Maitek sartuko da Amaiak eskatuaren. Zabalea luze. Natalek bikein bildu. Mutxo Maitek eraman duen pilota. Natalek bipareta. Ai, horre azken momentun aldatu do ez. Jokaldi etzen idea txarra ez, horre. Hor, tantoa lortzeko aukera, baino, egie da.
Maitek moztu, Natalek jaso. Maitek bildu. Hor osona, Maitek jaso berriz. Ai, Natalek ez da eskutin, hor osongi sartu. Eraman. Natalek iriki, Maitek zabalea. Eta hor bai ez, Natalek esku-eskun zeuken pilota. Hor joan zaio. Hor pelota aldatzeko autue indo guain. Bikotek. Pilota kada ona hoi Natalena ez, moztu dun pilota. Hor bikain Natale ez. Horra, sarre malaletxe handikin ez, Maite guain pixkat ernegatuta ikusten zen azkeneko tantotan eta hor ikusten da ez, gogotxu da hola, baina egia da, bueno, ez dela errexare asmatzea. Eta goengoan ba, abiadura handikin jokatu do, eta goen asmatu do ez, jokaldi horrekin. Eta olatzeko ingoan gora ez, ongi etorriko zaioa arnasgune bezala tanto hau bikote urdinei. Hamalaugarrena lortu dulako, eta bueno, pare bat antu inezke ba partidun sartzeko aukera euki dezakelako. Eta guain Nataleke beste utxegite bat, guain bai, komen igual botillero aldetik denboa eskatzea ez, hor oso bideratuta zeukean partidu, baina denbora gutxin urdinek lortu due tantoa itea eta guaintxe Maite berriz sakera. Luze, Natalek eraman, Maitek zaletik zalea, Maitek deja da, eta oso nahorre, guain Maite, bueno, behintzate erasoan, erakitasun handikin jokatzen, ideiak argi eta ateatzen ez, batzutan ratxakara izaten da, erasoan zabiltzenen ba ateatzen zaizun edo ez, eta egia da ba guain 18 eta 16 eta 18 jartzea lortu duela. Eta, bueno, berrize partidun sartzeko bidea induela, ea, bi botilleroak zer dioan. Denbora pixkat hartuko dugu, jokoa baita jolasa. Arrimatzen bai uzten dizuegu, baino gero ezin pasa. Lehenago zegon alde haundia, ez baizen alde normala, orduan ere esaten nuen itxaropena neukala. Abusoi gisa aritu
Pixka bat behar genuen emozioa jartzea. Ea oraingoan saketikan jotzen dezun hor dagoa. Aldez aurretik egin ezazu botella hortatik tragoa. Nik esperantza guztiak ditut, gorriak ditut lagunak. Erakustaldia handia eman goran ere trentzaduna. Eta ikusleekin jarri naiz, ni orain genio txarrez. Pelotariei txalo egiten, bersolarioi bat ere. Hortxe, giroa berotuz, Peña partiduko azken txampa honei ekiteko. Ja, egia da 22ko biden ez dela asko falta, baina lehia estu da hola ez. 22 biden 18-16 gorrin alde. Baina atzetik aurreako bidea inez, bikote urdine ez, hortxe. Sakera Maite. Ongi errestoan, oso pilota zaiate da Maitek, Natalek eukizake erasorako Maitek eraman, guantxe luze, ezkerpareta joaz, Maiak jaso, Natalek ongi moztu hanketa, Maitek ere eraman, ongi olatzek eskatutako pilota. Eta hor bai, bine artea moztu dula olatzek eta oso ongi ikusi dula ez, non jarri pilota Amaia eta Maiten tartera bikain jokatu dola. Honek 19. tantoa ekarri du gorrintzat eta gero eta bertago daukea 22ko tanto hori. Natale sakera, Maite bolea sartuko da, ongi eraman. Natalek jaso. Maia. Batzek jaso. Amaiari erintzaio eta hor bai berandu xamar dio pilotari. Eta goen bai, 22 ba, 18-16 hemen ikuste hor bai atxeden aldie momentu honen eskatu izan dela Maialenen eskutik. Eta goen berriz atxeden alditik bueltan beste bitantoikia lortu duela bikote gorrik eta goen 22 bide hortan gauzek asko erreztu zaizkiola ez. Bitantokin bigarren puntu eta 3. aberaxen eskuratuko lukea. Eta erne, finala hundi hori jokatzeko ba hautagaitza erakutsi gaina. Maiak jaso. Batzek luze, bikaine pilotaka da. Maia ongi ezkerrez, Natale, Jetxi, Maite bildu. Ongi Maite, Nataleko beste aukera bat. Hankata berriz, jaso Maitek botela esterre, Natalek bikain iriki, Maitek. Bai, leno pasatu zaion berdine ez, zulua ikusita zabalen bukatzen saiatu den hortan ba alde indiola ez. Piskat horre, pixka geixo, temple geixokin jokatzea batzutan kosta egiten da ez, hori atzetik aurrea etortzen zanen, zaiedara bai kontrolatzea azkenen, bueno, esaten duna ez, aurrelarik asko sartzen gatik itaka hortan, eta jakinin beharra da noiz atera ez, teguel gehiena hori kostatzen ari zaio partidutan, Maiteri ez erakitzea noiz pasaila sora eta noiz defentsara azken sakea Natalentzat pasaik ezen. Maitek gora, Natalek ireki, Maitek keinu, Amaia ere zuzten harrapatu du, Natalek eraman. Zabaletik zabalea luze, oso na Maiteko ingoan, dejadara jo beharren
Horre, engaino dudo ez, zabaletik zabalea luze indako jokaldi horrekin. Maite sakea, erdiko sakea, olatzek eraman. Maiak jaso. Maitek bildu. Eta horra alde indio Amaiari ez. Pilota horrek, eta bueno, kukuprakan bigarren puntue gaur kontan, eta hor bitxilorek pozik etorri die. Bitxilorek pozik etorri die gaur finalerako txartela eskuratze hortan. Laugarren puntu horren bile, baino egia da irukin gelditu beharko duela, eta ja ez daula bereien esku ez, final hortan eoteko aukera hori, guain bestek iten duenan zainion barko due gaurkoan gainean. Benetan pelotariek sasoi ederra daukate, erakutsidan maila hundiakin, erabat harritu naute, eta lauontzat nere txaloak ederki jardun zerate. Izan ez ere pelotan inoiz ez da gertatzen empate. Izan ez ere pelotan inoiz ez da gertatzen empate. Empate izan ezkero inoiz egoera kritikoa, gukukuprakak zelore polit horren udaberrikoa. Ni pozik nago ze egun polit zenolako ekipoa. Partida ona, herria ona, baina onena publikoa. Partida ona, herria ona, baina onena ekipo publikoa. Nere lagunak oain somatu du ondo geratzeko forma. Benetan esan du hori, ta ez da inongo broma. Benetan zoragarria, publikoa hor dagona. Gaur jende gutxi etorriaren, etorri zaiguna ona. Gaur jende gutxi etorriaren, etorri zaiguna ona. Bueno, aurten... otakot. Eta gainera izan zerate denak ongi etorriak, haze indarrak, haze txaloak eta pozak igorriak. Orain altxatu behar dituzue, hor dituzuen horriak. Ta gogoratu zuek zeratela, nafarrak beti gorriak. Ta gogoratu zuek zeratela, nafarrak beti gorriak. Ta publikoak agertuko du bere iritzia fina, eta neronek ere susmoa haundia daukat jakina. Eguraldia ederra, zeru urdina bikaina,
zer urdinaren omenez orain, atera txartel urdina. Zer urdinaren omenez orain, atera txartel urdina. Hemen pikea handia dago, gauzakola betetzean. Ze arratsalde polita izan den Dona Mariko ertzean. Baina bukatu egin behar da, zegu bidali ezean. Oso etxeko sentitzen gera, etxeko lonen etxean. Oso etxeko sentitzen gera, etxeko lonen etxean. Bueno, oain bai, esplikazio handik ez duzu behar, bertsolarik beraiek esan dizuelako zer den guain egokitzen dena, baina alaxe da ez, aurten berrikuntza da, bertsolarik epaitzen ditula, hor dituzuen bi kartulinak erabiltzeko momentu da, iruditzen mazaizue, kasu honetan, Maialenak izu bertxotan, hobeki ibili dela kartulina gorri altxatu behar da, eta kontrara iruditzen mazaizue Angel Mari Peñagarikano hobeto haitu dela gaur kontama kartulina urdine, orduan guain publikoan txanda. Ez du da, hola ematen do. Urdin dio hemen, urdin balima da garaie Angel Mari Peñagarikano gaurkoan. Horatu bere esker, bi tanto gehiago lortuko itola bitxiloren taldek. Eskerrik asko denai gaur gurekin bat itiatik hemen Dona Marin etxeko memorialan bigarren ediziontan. Nahi duzuen arte, arratsalde bikaine pasa. Bueno, hementxe beti den politere bai lehia bertsolarina pasa ondoren, pilotarin sentsazioak zeintzuk izan dien entzun nahiko ginuke, orduan gelditzen zaiuna jardunaldi amaitzeko bertsolarin elkarrizketak aitzea da. Hor daude ere, ikusten da peñaia kalkuladorai behidere badabilela ez, esan duen bezala gaur bitxilorek 3 puntukin geldituko dielako, oain arte lortutako 3 puntuekin, ez aukea puntu gehiago eskuratzeko aukera jokatu dituelako partidu guztik, Kukuprakak aldiz 3 puntukin daude, baino Kukuprakak jardunaldi baten faltan, ez? Eta horrek esan nahi du 4. 5. eskuratzeko aukera ere eukiko duela, eta hori pauso handia da gaurkoan, 2 puntu eskuratu izana, eta Mitxoleten kasun, hortxe ez, bere aukera eukiko du ere Euskiloren kontrapuntu biltzeko, beraz, bitxilorek ez die beraien kabuz edo ez da beraien esku geldituko, hori puntu hoik nola geldituko dien da final hortako txartela, ez? Beraz, guain elkarrizketak inen ditu eta ze kontatzen duten pilotarik eta bertsolarik azken bertso horrekin. Txapa gaina hori ikasita dago, Zakeran tinizu denik, pakio falla. Ikasita dago. Bakizu ze premia martzienten azkeneko, Txapa jotzaile hori. Osea, tokan. Ez hemen. Txapa ematen zela eta.
están las repeticiones. Venga, va. Ah, buena pregunta, el Pablo. Gaur gaina ez, baita zehataz Handik ez? Finala muruak eta mean oportzetzen gaur. Guantxia, bera. Bukatze egon. A ver, zein den, a ver. A ber, hemen no jartzen du. Gorrek hori ere. Uno igual ese no, hola egoten da. A ver. Este ven igual. Hasta que no vea. Leire. Eta zu orain, Ah, bai. Vale. Zuek bat eta nik bestea. Entra una mala hostia que no me tengo. Es que no pasa. Emocionarme no, es que verlo y es complicado en el suelo porque no te... Si la tienes, te viene como el Bai. Pues eso, pero eso pues te da rabia porque... Te podría dar un poco más. Así que emocionar, ninguna. Una mala hostia. Hombre, porque la tenía. La tengo porque la tenía. Bueno, neskak. Puntu jabezate momentu honetan, eta jardunaldi baten bita utxitxe ez da beti erresa izaten, eta gaur lortu zuzue. Leire, zurekin hasiko naiz. Bueno, oso idei argikin gaur Lauterdin, harrapatu ala bukatzen, eta nik uste partidu handi jokatu duzula. Bai, bueno, gaur sentitu naiz ongi, mugitut ongi pelota eta hola, eta ahi esan, atrazai dena. Oita ez, han esaiatu da gero, berare pixkan nazten dejadak zuri kontra erasoan sartuz, baina nik uste ez bakarrik erasoan, defentsan gaur bikainari zala Leire. Bai, berare saiatu da nahi mugitzen, eta ni ere saiatu naiz bera mugitzen, eta ongi sentitu naiz. Eta gero binakako partidun, neskak egie da Lauterdiko irazten denen, beste lasaitasun batekin jokatzen dela binakako partidu, eta nik uste gaur horrek mesedin dizuela. Bai, egia esan pozik iraziolako, egia da aurre lehenengo irazita diferente ala, baina horreko lehenengo irazi den onda gero buelta jarra eman ziuen. Eta gaur nik uste ondo atageala eta jarraitu eula eta azkenen lortu eula. Oida, Natalia, nik uste gaur errematen bikain ibilizala ez, beste batzutan igual erakio kersioak hartuta geixio galduz, baina gaur oso ongi erasoan eta horrek ere aldea markatzen zula. Bai, guztu ebili naiz, aukera aukietenen ere, igual, pentsau asko bota indet, eta batzuk ataie eta pozik alde hortatik. Eta hola, zure atzetek nik uste gaur oso eroso ez, beste partiduta baino igual nik uste eskutik gehiago bizitxio atatzen zitzaizula pelota, eta hola ateratzen denen pelota eskutik erresagoa da beti ez, aurpegiz jokatzea. Bai, oso ongi hasi gara hasieratik eta hor mantendu gara partidu osoan zehar, aurrekoan baita ongi hasi ginen, baina erdialdea joan zitzaigun eta gogo horiekin geuden. Eta genekin, bikoteenekin asko eman geniola eta agian pixkat bizitasun gehiago eman geniola pilotai maiten bolea gainetik entzeko eta gauzak atera zaizkigu. Oso ongi, zorionak talde guztiri eta bukatzeko Maialen bertxitxo bat eskatuko izu. Lauterdian oso argi, binak aldea garbi, gu konfiantzaz bete gaituzu eta gora dona mari, eta gora dona mari. Ane.
Bueno, zuen kasun kontrakoa ez, atzo puntua lortuta behintzat heldu zineten, gaur garrantzitsu zen zuentzat beste puntu bat behintzat eskuratzea, momentuz hori irukin geldituko zatelako eta ez delako zuen esku geldituko guain final horretako sailkapena ez, pentsatzet horrek triste jarri izan zaituela, baina orokorren bertxopilota txapelketa ona induzuela. Hane, zurekin hasiko naiz, lauterdikoan, igual hasiera oso ona eman dio Leirek, oso ongi egokitu da pilotaleku bereziontara eta hor kosta zaizula pixkoa partidun sartzea. Bai ez, Leire kriston partidua indu, dejadakin eta bai airez indarka ibili da, eta ni zai fizikoz ere pixko nekatua hasi naiz, eta ja burua joan zait, eta ez naiz partiduan sartu. Erdialdea saiatu za, eta horre zabalen indako dejadatzukine pixkoa sartu za, baina egia da ordueko ja alde handi hartuta zeukela Leirek. Bai, hori saiatu naiz nik ere dejadakin eta pixko nahazten partidua, baina Leire bai erasoan eta bai defensan ongi ibili da, eta beretzat puntua merezia. Eta neskak zuek ero, beti desberdine da ez, lauterdikoa irabazi eta binakakora ateatzea, guain arte hola egokitzu zaizue, baina gaurkoan galdu ondoren puntu horrek presio gehiago sortzen du ez, eta hasieran oso berdin duen du da, eta gero tarte baten aldeatea izu eta gaurkoan azkenen garaipena beraientzat. Hori da, gure helburua zen puntu bat lortzea, baina saiatu gea, eta binakakoan saiatu gea maitetani gure jokoa egiten, baina haiek oso ondo ibili dira, olatz bat ere oso sendo atzean, eta gu saiatu gara gure jokoa egiten, baina ezinezkoa. Bai, hori ez, olatzeri komentatzen nion Amaia igual zu atzetik sendo, baina gaur bereziki bizi ateatzen zitzaiola pilota olatzei eskutik. Hori da, ni saiatu naiz aurre egiten, baina oso ondo zebilen eta eren atale iristen zitzaionean pilota oso ondo mozten zuen, eta Eta Maite, denetik pixko bat ez, nik uste batzutan asko asmatu duzola, baina beste batzutan igual pixka presaka ez, batzutan aurren sartu eta tikitaka hortan buruehotz mantentzea beharrezkoa da, eta igual hoxe ez, falta gaur pixko bat lasaixio jokatzea. Sí, la verdad que pues un poco complicado, ¿no? Al final, pues lo que has dicho, cuando va de cara, pues si se empieza ahí, pues ya vas con otra confianza. Y bueno, lo hemos intentado, no es que hemos salido con la cabeza baja ni por asomo, hemos intentado todo, pero nos ha costado igual el amoldarnos también al tipo de frontón, y igual sí más precipitada, pero veíamos la jugada y no hemos tenido la suerte tampoco, ¿no? De que no nos salía, pues a ellas sí que han llevado más pelota, han estado fuertes, no han fallado tanto, y bueno, pues alguno se tiene que llevar el punto, por desgracia hoy no ha sido para nosotras y se nos complica un poco la clasificación, pero bueno, pues hemos hecho, no estamos mal, hemos hecho una chapelqueta yo creo que muy bonita. Yo agradecerles al equipazo que he tenido, que he jugado muy a gusto. El jugar ahí adelante, somos 3 zagueras y amoldarnos ahí, pues bueno, nunca habíamos jugado y bueno, aunque Ane ha estado en mano a mano y nosotras a parejas, pero un verdadero placer, orgullosas y bueno, a ver, más vale que Peña también nos suma puntos o tantos por lo menos, y entonces pues bueno, de aquí para adelante a ver lo que pasa, no está en nuestras manos y a ver el resto de partidos. Oida, zuen esku ez da gelditu, baina bizirik bai ez, azkenen 3 puntu bat dituzue, guanjik 3 puntu dituen bakarrak kukuprakak die, Mitxoletak 2 puntukin daude eta Guzkilorek bate gabe, orduan, azken jardunaldi arte hortxe, egon barko zue bagoen kasu honetan arerioa ibeide, eta bukatzeko Peña, bertsoa eskatuko izu. Bersolari Giputza, hemen pantailatan, eta 4 eta 3 neska nafar, gaurko partidatan, ta oraindik ez gaude, finalisten plantan, Osasuna bezala, puntu baten faltan, Osasuna bezala, puntu baten faltan. Bueno, hementxe ez, bikain, Dona Marin bertan irrintzi ehar batekin agurtu gaituelako, eta hoxe da gaur Dona Maritik eskaintzeko ginuna, nik uste nor gehiagoka politik usteko aukera ondela, igual egia da lauterdikoa uste ginuna, baino azkarrago joan dela, baino askotan gertatzen daulako pilotalekutan ez die pilotaleku errexak jokatzeko, eta beti
plazetan zaildu iten die lanak eta askotan errexaxio irabazten dunak hobeki egokitzen denen. Ikusten duzuen bezala, bero-bero da sailkapena, horrek esan nahi du datorren asteburun jokatuko dien bi jardunalitan dena da hola jokoan, ez? Asteko Getarin Euskal Jaien Barrune honenga, hilen 30 Getarin bertan eta urrengo egunen Lazkaon Eguardi parten, ez? Orduan plazer baduzue ordu arte arratsalde bikaine pasa.